Kaixo! Zer modu zaudete? Aizue, begira non gauden. Ataria izeneko interpretazio zentru zoragarri honetan. Ne? Gazteize mai polita, Gazteize. Aizueneko! Zer? Badakizuna retorri zen, astelenean. Astelenean. Super Nerea. Zu! Bai? Zintzen nuen. Handarekin egon nintzen, salburua izeneko ezeguneari buruz hitz egiten. Bai, hauxe da. Buah, animalia pila dago. Bai, oso polita. Hori bai, hemen ezago urgazirik. Ez? Urgeza. Kotxo. Ene. Eta animalia asko, Asko dirudi oianean gaudela, baiet? Opa, animaliak! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. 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 Nori etorri zen aste artean? Astronauta? Eta txintxo portatu zen? Oso, bai. Ataria interpretazio zentroari buruz hitz egin zuen. Bueno, hobe esan da hitz egin zioten, bai. Baina berak oso pasatu zuen. Aurrentzako dagoen txokoan. Eta zuen ez apurtu? Ezakit. Kristalezko maila dago horrezta. Agian apurtuko zuen. Agian kontuz, Sagutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Katutxoa! Katutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Txakurtxoa! Txakurtxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Lehoitxoa!
lehoitxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Elefante txikia. Elefante txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Bueno, eta asteazkenean norretorri zen? Sato, jator. Eta piruei buruzeo ate itzin zuen. Kua, Bia hor ditugu. hemen daude. Hortxe. Ai, ze polita. Haze bihurria. Bai, ez da? Bai. Eta, orduan, tximinoak agian, egongo dira hortik. Tximinoak ezaki, baina hoiei helatua gustatzen zaie. Izozkia? Bai! Tximinoari eroritako izozkia. Hori da! Tximino bat izozkia jaten, izozkia hotza hotzikara nire gorputzean dantzan inurriak eta kilimak hasietan idantzan eta eskuak gora eta izozkia lurrera. Ene, izozkia lurrera. Izozkirik gabe, izozkia lurrera, izozkirik gabe. Tximino izozki gabe triste ezin alaitu berezek ere. Berezek izozkirik ez dago ebel jartzeko garaia. Kexatzeak ez du merezi, burua gora sentitu alai. Alai, dantza eta jai, astindu gorputza eta jarrai. Ene, izozkia lurrera. Izozkirik gabe, izozkia lurrera. Izozkirik gabe. Bakizu netorri zen ostegunean. Ostegunean, zu ez da, eneko? Supereneko. Eta? Eta oreinak ikusi dituen. Oreinak. Eta hoitzen San Martin eskolako aurrekin. Bai, Hector! Eta Alison, eta Sara, eta Aimar ere bai ikusi nu. Ze jatorrak denak. Oso jatorrak. Eta oreinak eroso politak. Bai, bizkotxoa ezain poliktak. Ai, bizkotxoa. Eta Anderrekin ibili nintzen baita ere. Ze jatorra, Andertxo haupa, Arabako herribera. Oazen bizkotxoa dantzatzera. Oazen ba. Bizkotxo, goxoa, prestatzera gaz. Bizkotxo, beroa, denok jateko. Bizkotxo, goxoa, prestatzera gaz. Bizkotxo, beroa, denok
Aupa! Aupa! Bueno, eskerrik asko negotatik, aupa hiru kluba eta izan zoriontsu! Hori da, eta nola ez? Aupa, zoketakora euskara! Osa Martin eskola! Kuak, kuak, kuak!